Praktiketako munduan bi arlo desberdinduko genituzke, ez? Batetik daukagu lanbide heziketa eta bestetik unibertsitatea. Orduan, nola hala, bakoitzaren egiten duguna guk gure ereduan txertatu dugu edo gure ganatu dugu, ez? Lanbide heziketan beti izan diren praktikak izan dira FCT deitutakoak, ez? Lan-zentruetan egiten ziren praktikak, eta hauek dira ikasketa amaieran, 3 hilabetez egiten diran praktikak. Eredu hau, gure kasuan behintzat, gero eta gehiago dualerantz daramago, ez? Duala zer da? Duala da ikasketa eta lana uztartzen dituen eredu bat, ez? Orduan, gero eta gehiago eredu hontara goaz. Baina, hegoaldeko kasuan, Euskal Herrian, dualentzako badugu kontratu berezi bat eta oso regulatua dago, ez? 221 kontratua deitzen dioguna. Orduan, guk hori erabiltzen dugu eta oso emaitzonak dauzkagu, ez? Eredua orduan hortara goaz. Aldiz, unibertsitatera joaten bagara guk eredu luzeago bat planteatzen dugu edo harreman luzeagoa ikasleekin. Dualetan egiten dute lehenengo ikasturte bukaeran eta bigarren urtean. Aldiz, unibertsitatean baditugu praktikak deitzen ditugunak, baina dira TFG deitzen ditugunak gradu amaierako lanak eta masterbukerako lanak, eta baditugu alternantziak ere. Orduan sortu dugun ibilbidea unibertsitateko kasuan da 3 urteko harremana sortzea ikasleekin, eta orduan aldatzen goaz praktika eta alternantzia eredu horien artean. Orduan, aizkenean lortzen dena da harreman aberatsagoa ikasleekin luzeagoa eta elkar ezagutzeko denbora gehiago. Bai, ni uste ere, azken urteetan batez ere orain dela bastakit 20 urte, ez? Gero eta praktika eta dual eta eredu horiek gero eta enpresetan gero eta gehiago erabiltzen diala, ez? Gure kasuan ere, gertuko unibertsitatearekin eta lanbide heziketako ikastetxeekin ere konbenioak eta bultzatzen ditugu, ez? Ni uste interesgarria dela batez ere ikasleak ikastetxeetan eta unibertsitatean daudenean pixkat teoria eta fikzio hori praktikan jartzen dutenean errealitatera edo lan errealitatera bat etortzen diala, ez? Eta, uste interesgarria dela, eta hemendik aurrera uste gero eta gehiago. Ni, iparraldeko, uste dute, praktika eta hori asko bultzatzen dela. Nik esperientzia hori ez daukat, baina mazuki ban. Hori da pixka bat gure aldetik iparraldean, beraz pixkat berdin pasatzen da azkenean, badira unibertsitatean badira praktika batzu eta bukaeran bukatzen da praktika luzeago batekin zure diploma eta baieztatzeko. Eta hori guzia onda ere enpresarentzat, enpresa ezaguna bilakatzeko iparraldean, jakiteko iparraldean badela lana eta gu saiatzen gira aprendizgoak eta proposatzen hori guziarentzat. Nik uste dut, eredu aldetik, segurazki Euskal Herrian komentatu duanean 221 kontratu hori ateraztela, segurazki nik uste dut garai hartan Frantzian eta Alemanian egiten ziren ereduak erabiliz dira, baina guretzako aurrera pauso importante izan zen, ze aurretik, normalean egiten ziren praktika horietan, aizkenean, enpresak bere borondatez adosten zituen zenbat ordu lehen egin, kotizatu behartzen edo ez, ordain sariak, aizkenean, eta bakoitzaren esperientzia zentzu hortan desberdina zen, orduan nik uste dut, baitere segurazki frantses eta alemaneko eredu horietan abiatuta lortu duena da, orain eredu
erregulatu bat izatea, ez? Eta orduan, zentzu hortan, nik uste dut, orain hegoaldean dualean eskaintzen diren praktikak daukatela homogeneidade hori edo denentzako kondizio berak ematea. Ez da, ados nago, zuek esaten duzunak naizkenean, dual edo alternantzia horiekin lortzen duzuna da, erlazio luzeagoa, ikaslea denbora gehiago ezagutzen duzu, eta bi aldetatik, ez? Azkenean ikasleak batetik ikusi dezake benetan zer dela mundua, ze gauza bada ikasten duzuna eta pentsatzen duzuna, eta gero benetan ikustea, ez? Eta baina enpresak ere berdin, ez? Eta baita ere, enpresak badu posibilitate bat, ikasle horiek bere erara eratzeko, ez? Edo bere erara moldatzeko, eta orduan ikustu dut, bilaldeentzako oso eredu aberatsagarria dela, ez? Eta pixkat hori dela, ez? Gerora begirari ganak denak, ez? Bai dualak eta bai alternantziak, bai lan heziketan eta bai unibertsitatean ere, ez? Bai, zuk esan duzun moduan, bai, Europatik etorritako eredu hori, ez? Praktika, dual eta eredu hori, baina eta bere garaian aurreratuagoak zeuden, ez? Baina ni uste momentu honetan, guk ere gure maila ona hartu degula, ez? Mundu horretan, ez? Eta uste hori etorkizunare begira gero eta areta gehiago. Gu baditugu esperientziak estatu mailan ere, eta nik uste dut hori ikusten dela, ez? Hemen eredua garbiagoa dela eta zehaztuagoa dagoela ez bestetan. Eta ni ados nago hemen ere zentzortan aurrerapen asko eman ditugula eta aurreratua gaudela. Zuek historia luzeagoa duzu, ez? Nola ere... Ez dakit zuen... Guk azkeneko 5-6 urtetan ari gara gehiago dualetkin, ez dugu beti izan eredu hori garraitik. Guri badu denbora gehiago, aprendizgoa eta sartua dela ohituretan eta... Eta batez ere hori, erregulatze hori eta baldintzak zehazte hori. Azkenean praktikak interesgarria dira bai enpresarako eta bai ikaslentzako, ez? Batez ere ikasleak aukera duelako teorian ikusitakoa bai ikastetxetan edo bai unibertsitateetan eta enpresatik jasoko duela praktika. Eta puntu importante bat dela ere, pertsonekiko erlazioak, sortzen dian erlazioak, azkenian dana ez da arlo teknikua, dana ez da teoria, eta mundua azkenian da parte handi bat nola erlazionatu besteekin, eta hori uste ikasten dela. Praktikazk ere, guk ematen dugu aukera hori, ehuneko portzentai handi bat euskalduna gea gure enpresan, eta tutoreak egiten duen lan hori uste eskertzekoa dela, eta berak ere uste tutoreak eta enpresak azkenean praktikan dauden ikasletatik lortzen dutena da ez dakit freskotasun pixka bat, unibertsitatetik gertu egotea eta ez dakit ezagutzak ere pixkat eguneratzen dian, ez? Pentsatu behar da ere, ikasleak ere badaukatula ezagutza batzuk, ohitura batzuk, ez dakit ordenagailu, internet eta mundu horretan, adineko jendia ez daukatela, ez? Eta hori da aportazioa eta gizarte horren aportazio hori. Euskararen aldetik hori esan dezaket, ez? Praktika euskeraz, tutorea ere euskalduna eta euskarak ematen duena da, leheno komentatu duen, erlazio edo gertutasun hori, ez? Gertuko jendia eta hitzegiratzerakoan eta bizitzerakoan ere, azkenian sentitzen dialako pixkat erosoagoak, ez? Bere hizkuntzan eta bere mundu horretan, ez? Gu saiatzen gara ikasle bat hartzean ikastaro batentzat, saiatzen gara helburu bat ematen ikasleari eta horrela praktikan emaiten ditu bere ikasitakoak enpresan. Saiatzen gira albezain bat berekin eramaten problematika.
Zenta egia da ez bada segitua zaila da beretzat ondo eramaitea. Euskararen aldetik guri pixkat ezberdina da, zenta Euskara ez da ofiziala. Beraz, Euskaraz egitea posible da, baina ez denekin bortxaz behar du erdaraz jakin jendeekin ahemanetan egoteko. Baina alere Euskaldunen artean ari gara Euskaraz eta bai, noski. Nik hor zuk esaten zenuen arira, hori izango nuke, azkenean ikasleentzako importante dela kalitatezko praktikak izatea. Azkenean eginkizunak izan behar dituzte, baina baita ere ikastea. Hori buruan izatea enpresek baita ere. Azkenean lehenagoko eredua pixka bazan, ikasleak zirela persetara joten zuzenak, ate joka, nola la praktika da, baina orain pixkatoria eredu hori aldatu da, gugoaz, eta zuk esaten zenun bezala, bai unibertsitatea eta eskoleekin, hartu emanean gaude, eta gu gera orain baita ere, ikasle horien bila goaztena, eta horiek nahi ditugunak baita ere, gu abrazten gaituztelako, ados nago erabat esaten zuna, izkenean beste freskotasun bat ekartzen digute, beste berritasun bat, teknologiak eta beste hori azkenean asko eskertzen da, eta nik uste dut eredu aldaketa hortik datorrela, eta azkenean elkarra berazte hori. Orduan zuk esaten duzuna, azkenean euskeraz praktikak eskaintze hori, noski eta zuk barruan, zuen kasuan bezala, euskaldun asko dagoen einean, hori suertatzen da eta ondo, gure kasuan, Gipuzkoan hori nahiko ondo bermatzen dugu, azkenean guk hitz egiten dugunen artean eta ulertzen dugunen artean, 80% gora ari garelako. Baina aldiz guri ere hori gertatzen zaigu, joaten bagara Gasteizeko lan zentrura edo Iruñan, hori askoz ere zailagoa da, bai gure aldetik, gure jendeak ez duelako hainbeste euskara ez egiten, eta aurkitzen ditugunak ere, bai lanean eta bai praktiketan, normalean hizkuntza perfila askoz ere apalagoa izaten dutelako, hor bai gertatzen dela zailagoa, zein probintziaren arabera desberdina da, hori gertatzen zaizue. Azkenean ez da erraza, baina azkenean euskarazko eskaintza hortan, eta bat ez, harrera planak eta euskaraz egitea, tutoreak esan duzunak, importantea da, azkenean badakigu denak, hizkuntza ohiturakola sortzen dirala, hasieran hasten zaren hizkuntzarekin, orduan, aldan neurrian, hortan bai saiatzen garela guk, hasieratik tutoreak eta euskaldunak identifikatuta izaten, eta harreratik euskaraz hasten. Guk gehien bat sekatzen duguna ikasleen gain, dira jakintza teknikoak egin batean, baina ere bai motivazioa, interesa egiten duenaren gainean, eta ejan duzuna ostion, ahemanetan ondo egotea denekin oso garrantzitsua da guretako. Gero... Bai, guk ere, azkenean ikasleak teknikoki oso ondo properautak etortzen dira, oso ondo, baina gero daude beste arlo batzuak, ez dakit nola esan, kompetentziak, skills edo inglés esaten dana, hori, talde lana, iniziatiba, harremetarako gaitasun hori, pertsonak ez da izer, eta arlo horretan ezain beste, eta uste dut, enpresak ematen diola aukera bat hori pizkat garatzeko, tutore, igual suerte baldin badu, eta tutorea oso ona baldin bada, horretan ere, aditua edo behintzat garatuko dituela bere habilitateak edo. Azkenan eskolan ez dira formatuak ahemanetan gehiago eskolan ikasten dituzte gauza teknikoak, eta praktikan emaiten dute gehiago ahemana eta hori dute ikasten oso garrantzitsua da parte hori enpresa batetan. Guk gero teknikok izan duzute, baietz, baina guk bai ikusten duguna da
segun eta zein arlotan aritu behar duen, orduan garbi eduki behar duzula, ez baita ere zein ibilbidetako, personako perfiletakoan nahi dituzun. Orduan hor bai desberdintzen ditugula, oso garbi daukagu lantegitarako eta negoziorako behar ditugun ikasketak zein diran, ez? Eta oso zehaztuak, eta orduan perfiloi bilatzen ditugu, eta unibertsitate mailan berdin, ez? Gu enpresa industriala izanik, noiko 80 unibertsitate mailan hartzen ditugunak ingenieroak izaten dira, ez? Orduan hor bai desberdintzen ditugu baita ere bi perfil desberdinak, ez? Batzuk teknologoak edo ditzen diogunak, dira ikerkuntza sailetan eta sartzen diranak, eta orduan izaten dira, bai oso asko elektronikoak edo telekomunikazioetakoak eta horrela. Eta gero beste batzuk generalistagoak edo ditzen diogunak, ez? Organizazioetako jendea edo mekanikoak eta horrela. Eta horietan bai bilatzen dugula baita ere esatea, ez besteak izango lirateke friki batzuk, teknologia honenak, eta hauek izango lirateke zikintzea gustatzen zaienak, eta frogak egitea, eta lokatzetan ibiltzea, ez, beste perfil orokorra bat. Orduan nik uste dut hori ere importantea dela, ez, jakitea hobeto bakoitzari dagokiona, ez, hori ikasketa baita ere, ez, eta eskolekin eta lantzen dena baita ere, ez, harreman luze horietan, ez, bilatzea bakoitzako zein da egokien gertatzen diren personak, ez. Eta, gabeztiari buruz nik uste dut hori dela importante hori bideratzeko. Gero guk orokorrean zenbait lanpostutarako asko baloratzen duguna baitera da hizkuntzen ezagupena, ez? Euskara eta gaztelaniaz gain, beste hizkuntzak behar izaten ditugu, guk arlo internazionalean ere lan egiten dugulako. Orduan batzutan bai gerta daitekena da, zu bilatzen duzun perfil tekniko hori edo ikasketa perfil hori ez beti koinziditzea, ez, hizkuntza ezagupen horiekin. Eta, hau ja nire errebindikazioa da, baina guk nahiko genituzke gizon hainbat emakumezko izatea. Orduan, ingenitzako gotan, oraindik aurkitzen dira emakumezkoak, ez nahi haina, baina lanbide heziketan eta guk eskatzen ditugun perfil horietan, ez, mekatronikoak eta elektronikoak, eta hor oso zaila dela emakumezkoak aurkitzea. Bai, gure kasuan bai. Ez dakit zuen kasuan nola ikusten duzuen hori, baina ez dago emakumezkorik. Aspektu teknikoan gehiago direla mutilak eta komertzialan eta neska gehiago dugu guk enpresan. Eta orduan formakuntza profesionalen oraindik eta gehiago, oso emakumezko gutxi dauzkagu guk. Segun eta oso teknikua edo badin da, baina ni uste ingenieritzan adibidez, orokorrian, nahiko... lortu daitezke, bai. Gero batez ere hori ikusten da, tailerretan, ez? Tailerran... Lanbide heziketan, bai. Lanbide heziketa, tailerrian, hor bai. Bai, tailerran dago gai ez, mantenu lanak egiten dituztenak ditu dauzkagu kalean, hor ez daukagu emakumezkorik, ez? Tailerrean gutxi batzuk, baina bestean oso zaila da. Hori bai ikustetzen zaigula. Eta zer eskas ikusten duzu etortzen diren ikasleak zer eskas dute horien formakuntzan edo ikusten duzu zerbait? Komentatu dugu, ez? Ezagutzaldetik oso preparatutak, baina batez ere beste harremanetan, talde lanian, ez dakit nola esan, proaktibitatea eta iniziatiba eta mundu hori hor, pixkat eskas. Baina, baina hori da baloratzen duguna baita ere, ez? Eta hor desberdintasuna daude eta landu daitezken gaitasunak. Hori da, eta guk beti izaten dugu, azkenian ez bakarrik ikaslentzako, batez ere jarduera, ez? Eta gero jarrera. Jarrera eta jarduera, biak batera, ez? Guretzako idea klabeak. Ezagutza azkenian ikasten da, ez? Maila normala baldin badaukazu, gai horiek ikasten dira, baina jarrera eta jarduera, ez da hain erreza, ez, ikastea. Eta hori lotzen dugu, esan dugun dualeta eta alternantzia horrekin, ez? Azkenean ibilbide hori luzeago egiten duzu, harremana aberatsago eta posibilitate gehiago dauzkazu eta aukera gehiago, batetik eraldatzeko, nahiz eta badirudin ez dela personak aldatzea hain erreza, ez, egiten duzunagatik, baina baita ere zure erara egiteko eta elkar ezagutzeko, ez da ikusteko, hori gero bideragarria da, ez? Denen helburu izaten da, normalean behintzat, praktikan egitu duzun jendean, nahiko zenuke gero gelditzea, edo ez lanpostu bat eskaintza, ez hori da benetazko helburu batzetik. Etorkizunari begira,
bueno, usteet hori argi da hola, ez? Langile euskaldunak nahi ditugula, gehiengoak euskalduna diela, hautaketa egiterakoan ere hori ere nolabait bultzatzen dugu, eta, hemendik aurrera, politika bezala hori izango dugu ere. Eta, gertutasun hori ere bultzatuz, herriko jendia ez beti baino gehienetan saiatzen gehartzen. Eta, ni uste dut, etorkizunari begira, hori erronka bat da, gure kasuan, baita berdintasuna, martxan daukagu plan hori, uste dut hori beharrezkoa dela, ez? Gizarte sano bat eukitzeko, eta ez dakit, gero ere, COVID-19 honek erakutsi digula, lan egin daitekela ez bakarrik presentzialki, baizik eta lan egin daitekela etxetik edo ez dakit, edo saloun daukasun apartamentutik. Eta gure kasuan, emaitzak ez dia berajun, baizik eta goruntz jundia. Orduan, ez daukagu aitzakirik, ez? Azkenian hori bultzatu behar dela, eta malgutasuna ere, uste bultzatu behar dela, bateragarritasuna ere bai, eta mobilitatea, ez? Uste dut mundu hori badatorrela eta indartsu. Hori da nik ikusten detena. Erlazioak aldatuko diala, ez? Azkenian, praktikan ia 2 urte daramagola, ez? Beste erabateko Eta lehenago imaginatzen ez genitugun ez denate egiten, hori da. Eta suposatzen duzun, aldaketa egin dugu behartuta, baina segurazki gero hausnarketa egin beharko dugu eta zerbait gehiago hori da, guk horretan, hausnarketa egin beharko dugu eta beti resistentzia dago, ez? Modu batea ikasita gaude eta egiten ditugu eta ezagutzen genuen eta hortik ateratzea beti... Baina, usteet jende gero eta gehiago galdetzen dula, ez? Badirudi hori da entzuten dena, etxetik lanian ez egin dezaket eta lehen horrelako galderak... Ez ditan atrebitzen, horrelako zer galdetzen edo planteatzen, bai. Atzo nintzen, entrevista batzuk egiten, zuzendari batekin eta azkeneko galdera hori izan zen. Eta pixkat, sorpresa ez dela, etxetik lana nola daukazue? Eta, lehen horrelakoak... Ez gaude oraindik prest, salto hori emateko, baina behartuta gaude. Ez gaude prest, baina ez dakit, hemendik 3 hilabetetara ja presten beharko beha, Behintzat, hausnarketa hori egin eta... Bai, hori da beste eredu aldaketa bat, izkenean, egoerak behartu gaituna eta ez dena bukatu, suposatzen dugu bezala, bai. Eta hori, euskerako horri lotuz, esaten genuna lehiakortasunean, nik bai sinisten dudala lehiakortasunean laguntzen digula, zuk esaten duzun horregatik. Ezkenean, gu gauden lekuan eta txertatuta dagoen lekuan, kanpoan ere badugu negozia, baina hemen bertako hortan, ezkenean gure bezeroak euskaldunak dira. Zuk zerbitzu hori euskera semanalizatea, noski balio erantzia da, ez orduan kasu horretan garbi dago lehiakortasunean laguntzen digula, ez? Zuk esaten duzun hurbiltasun eta bezerokiko harreman horretan. Zuen kasua pixka bat zailagoa da. Bai, ez berdina da, balere... Baloratuko dute badago segurazki jendea. Gu ez gira bortxaz enpresa asko, ez gaude enpresa asko euskaldunak, beraz. Azkenean, ezagunak gira euskaldunak izatea, beraz. Beraz, egia da, euskaldun gehiago etortzen dira gure gana lan egiteko eta hortan egesten du bai. Eta nik uste dut, orokorrean ez erronkan esaten genuena, ez? Izkenean lehenagoko praktikak eta pixkat ikasleak beraiek ziren ardura hori hartzen zutenak eta oraingo eredu hontan, eta esaten dugun horrekin ez, ze faltan botatzen dugun ikasleengan zerrez, azkenean nik uste dut hor sortu dela eskola, unibertsitate eta enpresaren arteko uztarketa bat, ez? Hiruok garela
parte ikasle horiek prestatzen baita ere, lehen zen unibertsitatean edo eskoletan, orain guk ere parte hartzen dugu prestaketa hortan, orduan badaukagu erantzukizun bat baita ere, eta ez da bakarrik esatea errentagarria den edo ez, baizik nik uste dut erantzukizun sozial badaukagula, hortan ere parte hartu behar dugula, eta oso garrantzizkoa dela gizarte hori hobetzen eta prestatzen, ez? Da agian hemen azaldu diren horietan ere lanketa horiek egiten, ez? Nola hasiera lehenagotik talde lan horietan aritzen edo motivazio hori lantzen eta bar, ez? Ta naiz eta izkenean agian ikaslea ez gurekin gelditu, nik uste dut horre egiten duen guztia, ona izango dela gizartearekiko, ez? Orduan, mezu hori ere garrantzizkoa dela, ez? Guk paper bat badugula eta hori ardura sartu behar dugula enpresa garen egin. Ardura sozial bat bada, sigur da. Bueno, azkenian, pertsonak dira erlazioak egiten dituztenak, ez? Ez enpresa mailan, ez? Usteet gehiago egiten diela, kontaktuak, erlazioak eta bar, pertsonen artian, ez? Ezagunak edo arlo batian, espertua zea, eta bar, eta usteet ere, ipar ego erlazio horretan, egongo diala, erlazio instituzional batzuk, baina gero beste sare bat, zeurazke aberatsagoa diala pertsonen arteko erlazio horiek, ez? Oain sortu dugu bat, eta hemendik aurrera beukiko dugu, ez, kontaktu hori. Baina, eta zure kasuan berdin, ez? Nik zure enpresarekin zuzenian enpresa bezala ez daukatola erlazioa, baina hor dauden bazkide edo langile batzukin, aukera badaukat. Izan dako harremanek ematen dizute beti galdetzeko, zuen nola egiten duzut bai egia. Da nire ikuspuntua, azkenean usteet hortiri joala. Gu ari gara asko lanean, ornitzaile asko ditugu egoaldean, beraz, ahemana asko badugu egoaldearekin. Eta aldiz eskola formakuntza eta zentroak gehiago ahemana dugu iparraldearekin bakarrik. Ez gira aidekiak oraindik, nahi ginuke, baina oraindik ez dugu tresnarik egoaldeko formakuntza batzuekin edo egia hori eskaz dugula pixka bat. Beraz, erronka bezala plantatzen duzu, ez, aizkenean. Izan daiteke. Guk izan ditugu esperientziak, ez naiz goatzen orain bidarte badago ingeniaritza eskola bat. Eta egia da, kontratu aldetik eta gero zailagoa gertatzen dena. Eta guk egin ditugunean, guk Baionan daukagun enpresara biliz egin ditugu baita ere. Baina, aizkenean sortu beharko genituzke zubi horiek artean baita. Ahemanak egestu.